urriarekin batera Durangon San Faustoak ospatu beharko genituzke aurten ere. Dana dala, dano dakigun moduan, aurten ez da posible izango. Argi eta garbi esan nahi dugu. Aurten ez da San Faustorik ospatuko. Eta ez da posible izango gu guztion osasuna dagoelako jokoan. Eta gure ardura delako gure osasuna eta ingurukoena zaintzea. Hori dalata, hurrengo egunetan gobernu taldetik bilera erronda bat abiaraziko dugu herriko sektore ezberdinekin. Data horiek normaltasunez eta segurtasunez igarotzeko. Tabernarien, jatetxeen, txokoen, jai eta txosna batzordearen eta ikastetxeen iritzia ezagutu nahi dugu eta aldi berean gurekin kolaboratzeko eskatuko diegu, danon hobe beharrez. Gainera, hurrengo egunetan Euskotrenekin da Bizkaibusekin ere kontaktuan jarriko gara. Horrez gain, udaltzainekin eta ertzain etxearekin lanean hasi gara dagoeneko, egun horietarako protokolo berezi bat lantzeko. Gobernu taldetik oso argi daukagu Durangor guztion konpromisoa beharko dugula egoera hontatik onik ateratzeko. Eta hori geu guztion eskuetan dago. Badakigu data bereziak direla guztiontzat, baina argi izan behar dugu guztion osasuna dagoela jokoan. Izango dugu datorren urtean jaiak ospatzeko tartea, baina bitartean zaindu gaitezen elkar mesedez. Guk hori gertatu dadin lanean jarraituko dugu. Gogoratu zazue, Durangon arduraz, Durangok arduraz.